Kaixo, hemen gaude berriz ere, beste urte batez, Arte Ederretako Eskolako lanak aurkezteko. Nere atzean ikusten dituzuen lanak akrilikoz margotuta daude eta herriko txoko edo bakoitzak gustoko zituen lekuak margotu ditu. Esan bezala, akrilikoz margotuta daude eta ikusten dezute bakoitzak lan desente daukala eta aurten gutxixego edo daude horrexegatik. Jende askori ez dio denborarik eman bukatzeko. Gero beste bi zati daude helduen aldetik, ze aurten bai helduak eta bai umeen lanak batera jartzea erabaki dugu. Eta orduan hori esan bezala, helduen beste lan batzuk ere badaude, akrilikoan egindakoak, gutxi batzuk, bukatu dituztenak lan hauek beste batzuk egin ahal izan dituztelako. Eta gero, kurtso hasieran egindako beste batzuk daude, erakusketa sarreran, diala plumilla aguadakin landutakoak, eta baita akuarela oleo pastelakin nahastutako teknika misto batean. Eta gero erakusketaren beste zati batean daude umeen lanak, kuadro batzuk alde batetik, horiek ikusten dira tamainan txikixegoak dira eta horien umeen lanak dira. Eta gero txikienak esango dugu, horiek kartulina tamainan, edo kartulina gainean, tenperakin egin dituzte lanak. Hauek tema librea zeukaten, ez zeukaten inongo gairik eta ezerre, eta hori esan daiteke, beste enkuadroak ere ez zeukaten gairik, bakoitzak nahi duna egin lezake. Eta besterik gabe jende animatzea, erakusketa ikustea tortzea, eta ia hurrengo urtean hemen garen berriz ere. Kaixo, komentatzea urtearen zehar ikastaro desberdinak egiten ditugu. Aurten saskigintza egin dugu eta Itziar de la Granjak kurtsio hau eman du. Bertan ikusi daiteke hori nola egin dituzten horrelako zestok desberdinak. Gero baita komentatu beste ikastaro bat egiten duela baita udan parten, orain, uztaila. Bihar da azkeneko eguna, eta hemen agertzen diren lanak dira junzan urteko lanak. Eta bertan daude pirograbadoa, dekopatz da papel zatiak pegatu egiten dira, bai animalik edo kajak eta abar. Eta gero baita telak eta horrela baita margotu egiten ditugu. Hemen bertan daukagu sapiak eta horrela, baina baita margotu egiten dituzte adibidez bizerak edo poltsak eta abar. Aurten, esan dut bezala, bihar dira da azkeneko eguna eta uztailean 3 hasiko da eta berria bezala ikastaro berri bat eman behar dugu, Kontxi Simonek emango du. Eta da papelarekin egiten dituzte lan desberdinak. Momentuz, 6 persona puntauta daude eta pixkat animatzea jendea, oraindik matrikula libre dagoelako. Eta baita jarraituko dugu egiten dekopatz, baita pirograbado, baita telak eta horrela margotuko ditugu, eta norbaitek ez badu nahi eskulanak edo egitea, baita pintura edo marrazketa eta dena baita libre dago.